Bat, bi, hiru, eta. Berrogei aldi hontan etxea, bihurtu zaigu kaiola. Baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola. Eta Facebooken joni begira, egiten dugu kirola. Jakintza baino askoz gehiago, baita gure ikastola. Abesti eta ipuin artean, umeak dakiz gustora. Koskorragoei pantaila aurrean, joaten zaie denbora. Ikasle eta irakasle, azenolako ganora. Animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Ta nola ahaztu garai hauetan, familiaren babesa, eskolak zuek gabe ez dauka, inondik ere erresa. Saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa, ta elkar zainduko dugula, egin dezagun denok promesa. Ikasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna. Pantaila baten beste aldean, ikusten dugu laguna. Eta balkoitik balkoia sortuz, txalo zarten oia hartuna. Merezi duten haien igaltzen, diegu elkartasuna. Noiz eta birusa aske dabilen, noiz eta egin nahiko gaitz, goizero jeki beharra dago, indartxu humorea laiz. Berriro bueltan izan gaitezen, dena bukadadin garaiz. Zuek bezala neroni ere, etxean geldituko naiz. Apa jakintza! Musu bat handia.